Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea. Kaixo, ongi etorri berriz ere beste atal batera gure Biriki podcast honetara. Eta gaur, aurpegi berriak dauzkat. Orduan, apuntatuko ditut, lehenik eta behin nire alboan. Iraide, behin. Iraide, zenaiara gaur ezin izan datorri, eta bera dago, hemen alboan, eta hemen daukat. Eba, eta... Dani. Apuntatu duzu nirea, Dani? Aitzol. TZ-rekin, Txukun, jazta, denak prest. Gaurko atala zein da? Etorkizunari beldurra. Zeri diozue beldurran? Bueno, ni datorren urteari begira eta datorren kurtsoari begira selektibitateari eta rollo... Bai. Selektibitatea. Hori, ez da gutxi. Zitura. Hemendik, Eba? Bueno. Ez guztia ematen dit beldurra. Wow, pura ansiedad, dena. Dena ematen dizu beldurra? A ber, dena ez, baina... Gofre bat baita? Ez, hori ez, baina... Bizitza. Baitu, Aitzol, puntatu barrean nire izena, bai? Gogoratu, esaldi hau. Hau da nire txanda. Baina, zer jartzen zure zenbakiak? Orain niri tokatzen zait hitz egitea. Bai, zuretzen da. Esan dut, hau da nire txanda. Venga, aurrera, Dani, konta egozun. Ni bakardadeari. Bakardadeari diozu beldurra. Zerrengatik konkretuki, orokorrean... Bakarrik gera zaitezke eta nork lagunduko zaitu gauzak egiten. Bueno, baina ere, bakardade hori ere ez dakit nolabait pertsona bakoitzak berarekin ere egotea eta ikastea. Ona da, ez dut esan nahi, bakardadea ona da. Egarria da. Bueno, oso asperga. Badago jendea bakarrik dagoena eta ez dakit, egiten duela bidaia bat edo ez dakit. Bakardadea ez da ona, baina ez da txarra aldi berean. Garrantzitsua da, bakardadean egotea, eta bai, egia da, baina oso tristea da. Ja, ulertain zeratut. Gainera, badiraz, hementxe Euskadin ez, egiten ez, baina badira beste hainbat provintzietan, badirela programa batzuk, bai, bakarraderi lotuta dutenak, eta bakarradea alde batera usteko oso aproposak direnak. La tarde aquí y ahora, Andaluzian adibidez. Edo Gaztela Mantxan, entre todos. Bueno, markatu, ez bada izan hori. Dani nahi du programa bat, eta ben, kontaktatu berarekin. Egongo zinateke preste egiteko programa. Baina gu, ekarri dizkiguzu gaur, datu batzuk, Barakaldoko beldurren inguruan edo, bota. Hementxe daude, bereziki Barakaldoko gaztek badiote beldur, entorkizuneko lan aukerarik eza izatera, bakardade sozialera, oraintxe komentatutakoa, gorputz irudiaren presiora, bai, hau da, baditugula gaur egun Instagram eta horrelako sare sozialetan, nik ez ditudanak erabiltzen, baina, bueno. Eta gero, hizkuntzaren erabileraren inguruko ziurgabetasuna, eta horiek dira orokorrean agerturenak. Zeuke zenbat dituzu, haietatik. Denak? Denak ez. Itzurarena ez, baina besteak bai. Bai, euskerarena baita, hizkuntzarena beldurra diozu. Era batean, bai. Bueno, hemen ez dakit ikusituzun aurreko atalak, baina problemarik gabe nik erderakada sartzen ditut. A la orden del día, Orduan, gutxienez gure artean, lasai egon, beldur hori, utzi esakezu alde batera. Baina, izan duzu, itxurarena ez. Baina, Dani bezala orduan bakardadeari baitan? Bai. Bai. Niri bakarrik egotea gustatzen zait, baina sentimendua
ezin dut imaginatu. Zertan ama, hau. Hori. Ez dakit, produkzioak bete dute, ez dakit. Ez da. Produzion. Ur magikoa. Zeu iraide, Kim. danik epo dituen beldurrotatik, zeintzuk dituzu zure bingoan. Ba, errepikatal dituzu, eze. Ez da egon, ez da. Ze apuntatuta ditu. Den. Etorkizuneko lan aukerarik eza. Ba, hori adibidez. Venga, pa bingo, vamos pa bingo, bat. Ea, digarrena, bakarrade soziala. Hori. Bi, Venga. Bi, baitu, ze ondo. Gorputz irudiaren presiora. ez. Ez? Hori, Hori ez. Osea, Ez du bingo kantatuko. Ez duzu bingo, bingo. Eta gero, azkenengoa, hizkuntzaren erabileraren inguruko ziurgabetasunera. ez. Ez, edozein hizkuntzatan. Uste dut ez, Ingeles ez da? Bueno, vale, ahí ya. Ah. Harrapatri dauzue. Orduan, hauek dire Barakaldoko, zein adintarteko, Bai. osea, gazteen guruan. Gazteen inguran, bai. Eta helduek baita pentsatzen dute hau. Helduek, gutxi gora bera berdina, baina pizkatxo bat gehiago bakarrade sozialarena. Orduan, bakarrade soziala bada Barakaldon dagoen beldur handienetariko bat ikusten den. Zuk badaukazu, komentatu duzu baita, zu? Bai, uste dut bai, ez azkenean, ba, igual normala da, ez bakarrik Barakaldon, ez azkenean, ba, mundu osoan uste dut bakarrade sozialarena dela gai potente bat, ez? Bala, bai, aurreko ataretan komentatu genuen sare sozialen inguruko zerbait, Dani komentatu du agian zer ikusia daukala individualismo mundu honetan gaudelarik. Zure datuak jasotzen ditugu, orain gode bat, Pasatzea. ez, apuntatuta dauzkat, zetzelakoranak egin ditut, eta formar ekarri ditut apuntatuta desa. Orduan, datuak gordetzen ditugu, eta egingo diogu paso, urrengo kidei, eskerrik asko Eba, eta eskerrik asko Danin. Urrengo arte. Urrengo arte bai. Agur. Agur. Eta gu paso emango diogu urrengoei. Beno, hementze ditugu ja, Adei eta Javi, gaurko debate honetara datozenak, eta entzunten egon zaretara egin behar dugu errepaso bat. Bueno, entzun dugu. Eta egin errepaso bat. Txiki nimino bat. Nuzin ez etorri baldintza hauekin lan egitera. Ire egingo duzu zuk errepasoa, gogoratzen zabor. Ez naiz bakarra, produkzion. Egingo du errepaso azkarra, komentatu du Dani. Badagoela beldurra lan aukera ezari, Barakaldoko, bakarde sozialari barkatu. Gorputz irudiarekiko presioa, eta baita hizkuntza hitz egiteko ziurgabetasun horri. Hori gazten inguruan. Zeuek zenbat bingo egiten duzuen? Nire ustez, gizarte bezala guztia. Gero pertsonalki espero dut gutxiago izatea. Baina, bueno, bezakin nik. Zeu, Javi? Nik beste bat gehitu nahi dut. Bengan, Beste bat, etxe bizitzaren kontuan. kontua. Baina, zeuek oso gazteak zarete, oraindik. Bueno, baina, etorkizunari buruzari gara. Baina, Orduan, etorkizunari begira nik ez dut pentsatzen hemendik 2 hilabetetara baita, baina nik pentsatzen dut ere baina, independizatzearen momentu horretaraino, eta nik ez dut, ez hurbil, ez dut ez da ere ikusten. Ez ara gai ikusten Ez. benizindatzeko? Ez. Zeu, Nire ustez, berdin, eta gizarteak ere eramaten gaituelako horretara. Berez badago gizartean joera orokorra, gero eta beranduago lortzen independentzia hori, gurasoen etxe bizitza usten eta gure kontura bizitza joaten, eta argi dago saia dela, eta gero eta saiagoa da. Eta nire ustez, hemen ere sartu beharko genuke lana, komentatu. Ez da lana, Hori badago bai. horregaitik, lana bada gure gizarte sistemaren oinarria. Inork ez du pentsatzen bizi alko dela lan egin gabe. Eta hori guztiok asumitzen dugu, barnea daukagu. Ja, Bai, baina bueno, sistemaren parte da, Bai. eta sistema ez badugu aldatzen, horla bizi beharko gara. Eta argi dago langabezi tasak sekulakoak direla.
egia da asko jaitsi direla, erdira jaitsi direla, duela urte batzuk erdia. Baina zen motatako lanak... Bueno, hori era, komentatu. denbora tartean, baldintzak, hori bai dira beldur. Baina, bueno, hogeita hamar urte baino gutxiago duten haien artean, langabezi tasa duela urte batzuk, bazen erdia. Gazteen erdia ez zuen lan. Ez zuen lanik egiten. Eta gaur egun jaitsi da laurden batera. Egia da Europako altuena dela, oraindik. Baina, bueno, aurrera pausoak eman dira, ikusten dugu, nolabaiteko gizarte joera orokor bat, eta onera goaz. Egia da, etxe bizitzaren aldean gero eta txarrago gaudela, baina, bueno, lanarekin gutxienez ikusten dugu pixka bat obera, onera joaten garela. Ez dakit nik, gero hau zifretan agertzen diren datu teoriko hauek, gizartean benetako eragina daukaten edo jendeak holan ikusten duen komentatu zuenagatik, osea, gero agertzen diren lanak baldin badira soldata minimo bategatik eta aipatu genuen horreko atalean. Itzein genuen hori, ez zikara berriro sartu, baina bueno hori. Baina bai, orduan dinozue beldurra handiena daukazuela sistemari. Osea, sistemak eragiten dituen kontuei. Claro, eta horregatik. Lana, bada sistemaren parte, etxe bizitza, bada sistemaren parte. Eta etxe bizitzarekin erlazionatuta dago alokatzea edo erostea. Hori sistemaren parte da. Claro, bizitza osoan egongo gara alokairu batean. Frankok esaten zuen, berak ez zuela proletarioen herrialde bat nahi, baizik eta propietariona. Hau da, etxe bizitza bat daukan familiena. Bueno, oso gatibu gaude horrekin oraindik. Egon beharko gara. Ja, movida bat da. Baina hau, danik epatu du gazten inguran, eta ni esatu nahi dut. Zuk uste duzue beldurrak aldatzen jarten direla adinaren araberan? Bai. Azken finean, adintarte bakoitzera keska batzuk lotzen zaizkio. Txikia zarenean, beste keska batzuk dituzu, edo ez du telebista ikusten, edo ez du mugitu. Piskat ja txikia edo nera bezaroa heltzen zarenean, ja ez du nire lehenengo mugikorra, aipatu genuen bai beste batzuetan mugikorraren lehenengo kontaktu hori, eta gero ja heldu arora edo beti gazte arora. Oye, ya está bien, Javi. O sea, Este es tu gatik, tú eras por aludido. soy el protagonista, ya está bien, que os quede claro a todos. Es, ulertzen zaitu. Bai, osea, adintarte bakoitzari keska batzuk lotzen zaizkio. Eta gizartea, zerikusia dauka beldurrekin. Hau da, gu hemen Barakaldon okzidentalak izan da, Europan, Eta logikoa da. beldur batzuk ditugu, baina Japonen edo Sudafrikan edo Kenian, Aristotelesek zioen gizakiak izaki sozialak garela. Orduan gizarteak eragin zuzena dauka gure Kendu pinganilloa. ja, bai, bota. gizarteak eragin zuzena dauka gure bizitzean, gure bizitzeko eran eta bereziki gure beldurretan. Hemen beldurra diogu honi. Bai. Etxe bizitza batez izateari, lan txar edo baldintza txarretan lan egiteari eta horrelako gauzei. Baina hori occidentalak garelako. Benetan orain Palestinako ume batek beldurra die bombei. Claro, Ja, desde luego. dena egoeraren araberakoa izan Ez, behar da. osea, lo egitea eta, baina, osea, tipo, Insomnium. bai. Osea, lo egitea bakarrik ez bombardaketarik jasota eta hori. Osea, claro, gu occidentalki eta hori gaude, pues, lehenengo, osea, nola zen hori, tercermundista eta horiek. Bai, Lehenengo osea, munduan plan, bizi gara. Bai, lehenengo munduan bizi gara eta, claro, lehenengo mundua eta hirugarrena oso esperinak dira, orduan badira, bai. Orduan, jakinda, beldurrak gizartearen baitan direla. Sistemak daukala, pisu handia. Nire galdera, azken galdera, potoloa. Beldurrak manipulatuak daude eta hortaz guk apurtu ditzazkegu, pertsona individualen moduan, Ez, pertsona individual moduan ez. baina manipulatuak daudela uste duzue? Guztiz. Baina kolektiboki badago nolabaiteko era beldurrei aurre egiteko. Osea, komentatu duzu, ezta? Sistemaren barnean gaudenez, beldur batzuk ditugu gure egoeragatik. Gure occidentalak garenez, lehenengo munduan bizi gara, beldur zehatz batzuk ditugu, beti berdinak, edo ia beti berdinak,
edo oso antzekoak. Eta orduan haiei aurre egiteko pertsona bezala ez daukagu tresnarik aurre egiteko. Osea, kolektiboki egin behar diegu aurre borroka hauei. Zuk baita uste duzu kolektibotasunak salbatzen gaituelan. Bai, nik uste, osea, herriak salbatzen du bakarrik. Eta herria kolektiboz beteta dago. Nik uste. Barakaldo baita? Bai. Aipatu zenituzke batzuk? Adik badauzka hemen batzuk datotaz. Nik hau uste dut, nik batzuk ezagutzen ditut, baina nire oso ingurukoak orduan hau, ia. Nahiko orokorra da, hau da... Adiri utziko diot, berak egin duelako lana eta bestela ni Datu ofizialak dira, baina, bueno, hor Barakaldon badago nolabait kolektibizaziorako nahia edo grina, orduan badaude nahiko eragile sozial, adibidez, batzuk azaltzearen argitan, emakumeen aholkularitzaren asalera dela sexu eziketari buruzkoa, berriotzoak, nolabait esklusio soziala eta gai horiek, gero makauen kulturala dela. Izate, Irribarretza bota duzu ez duzuen makauen, txinbaz. Bapez. guztiekin nahiko berdi. Makauen. Bueno, Ez da izango zerbait konkretuagatik. Definizioz edo haiek haien erregistroan daukatena, haiek elkarte kultural bat dira. Orduan, bueno. Txantzale. Izate dela iraunkortasunari buruzko gaiak lantzen dituzten, KCD, dela sensibilizazio soziala, eta agaraz. Agaraz bada integrazioari buruz, kultura bere-berea lantzen dute, eta sariatzen dira, bueno, egia da hemen Euskal Herrian badakigula zer den hizkuntza bat zapalduta egotea eta kultura bat zapalduta egotea, orduan haiek saiatzen dira haien kultura ere sustatzen. Eta gero badaude ikasle sindikatuak eta horiek Jabik ere ezagutuko ditu. Baten bat ezagutzen dira bai. Bota zera, Javi. Nik jarri zure partez. Nire partez, osea, nik egon naizen inguruan, ikama dela papiskat esan dudan lehen esan dut gizakiak edo pertsonek adintarte bakoitzan haien keska jorratzen edo keska batzuk badituzte. Ikama da ikasleen adinetan haien kesken borroka edo haien baldintzen alde egiten dute. Eta hori da nire partez, nire esperientzatik esan dut. Nahiko zaipatu dituzu, Orduan zuek uste duzu Barakaldon erramintak dauzkagula gure beldurrei aurre egiteko? Badaude herramientak eta hau da era bakarra, komentatu dugu. Arazo sistemiko bat da, sistemaren barnekoa da, eta pertsona bezala ezin ditugu aldatu. Egia da, badaudela beldur batzuk, fobia badaude. Arachnofobia baldin baduzu, zure kontuan, zuretzean, tratatu dezakezu, psikologo batekin, ez dakit. Hori ja, ez da tratamendu kolektiboa. Marginatu egiten ditugu, bai, hori aipatu duzu, marginatu, hori ja zuretzean, sí, pero que no, yo no te vea. Bako kontuak adegit. Bueno, badaudela fobia batzuk pertsonaren barnekoak direla eta irrazionalak izan daitezke, bueno, hor ezin gara sartu, baina badaude beldur batzuk ez direla berez fobiak edo beldurrak, baizik eta sistemaren utzune edo errore sistemiko batzuk existitzen direla, eta orduan haien kontra jokatzeko erabakarra hori da. Asoziazionismoa, kolektibizazioa eta herri bezala borroka egitea. Gehitzekorik? Ez. Bueno, bakarrik errepikatzearen, erremintak bat ditugu. Beste gauza batera, ez zara etorri gaur, Javi. Errepikatzera, ez da beste hona. Aterekin guztiz bat nator, eta hori guk, Barakaldon. Hombre. Eske egia da. Barakaldon erremintak bat ditugu, baina horiek erabili bat ditugu, eta erabiltzen ez bat ditugu. Eta ezagutu behar ditugu, horregatik garrantzitsua da hemen, motza izan arren, komentatzea zein eragili existitzen diren, ze erakunde existitzen diren, jendeak nolabaiteko gertutasuna izateko haiekin berez, herrian daudelako, herrikoak direlako, askotan zaila egiten zaigu adibidez, hori, Eusko Jaurlaritzara gerturatzea, edo mundu maila, edo Europa maila, edo estatu mailan
lan egiten duten eragileekin eta erakundeekin kolaboratzea, baina hemen herrian daudenekin oso erraza da, kalean daude askotan, festetan ere. Bai, ikusa egoten dira askot, bai. Lan hori ere baita egiten dute. Zeu, iraide, aipatzeko zerbait? Ez dut uste. Ondo egon da hori. Azkenean zabaltzea hemen Barakaldon badaudela hori, kolektiboa eragileak eta hori. Eta Jabik esan duen moduan, ez? Herriak bakarrik salba dezake herria. Baina, arachnofobia daukazu ez. Bai. Arachnofobia daukazu ez. Nik badaukat. Pizkadat. Sortu beharko duzu zure kabuz, zure kontua, ze adeik ez dizu lagunduko. Javi, tio. Honetara zatoz, botoiaren batera, efektu bereziak. Aurkeztu guzu kalera jantzarela. Venga, bai. Venga, zerbait egin duzula. Venga, nik Venga. bez lan egin dut horregatik utzi jota behir hitz egite. Ke valor. Gutxi. Hori, kalera atera gara dagoeneko, eta Barakaldoko gaztegunean izan gara, gaztei galderak egin dizkiegu, eta ez dizuet esango ze galdera egin dizkiegun. Ikusi. Kaixo birikiz, gaur ezin izan naiz zuekin egon, menkalean ebilelako Barakaldoko gaztegunean, eta gaur galdera batzuk egingo dizkiogu hemengo kuadrilei eta gaztei, ea zer dabiltzate dinten, eta gero Jabirekin egongo zarete ointze bertan liatuta dagoelako. Api, zertarako datoldu hau, euri espero duzue? Seguria ez, baina da, pero handien godurako eta por si acaso. Bai, ez da, Tipo, ondo jateko a beto, gusto. itzalpean. Bai. Bagabiltza montatzen, Baskaria behintzat itzalpean egiten dugu, egiten duen beroarekin ezin da hemen bazkaldu guzkitan. Zein da jaietan zuen beldurra? Txarto pasatzea parranda baten. Bai? Tipo, que me deto la bajona. Bueno, hombre, beldurra, pues bueno, eraso sexistak eta hori, eta gure txokoan, pues que ez da llegatzen tomate, ez da llegatzen bokatak prestatzeko eta hori. Kaixo, birikers. Zelan, hemen gazteguna prestatzen, 300 pertsonerako jararia prestatzen. Zan dute 300 pertsona espero duzu. Bai, eta, 300 espero eta pizkal gehiago, bai. 300 pertsona datoz eta ez dago lekurik. Nola bizitzen ari zarete jaiak? Pues con alegría. Bai, ondo ez da. Nola bizitzen da Txosna barrutik, bokatakiten, zandetan. Beti rifa. Ondo pasatzen duzu ez da. Bai. Lan handi da, baina bai. Bale, zu jaietan beldurraren bat duzu. Ez. Bai, etzera ez heltzea. Erasoak. Gazteguneko tiketa ez eukitzea. Zure edaria zaintzeko joera duzu. Bai, bueno, hartu dut igual, ohitura izateko lan edalontzia, eta ez holan. Kaixo neskak, zertan ari zarete? Musikak uste, Zertarako? jolasak prestatzeko. Jolas hau zertan datzatze, ez da jolas normala, ez da? Bueno, Horrika egiten duzue eta botatzen duzue uraz betetako musika bat, ez da? Musika hartu eta bestea guzti. Eta daukazu minutu bat hori egiteko. Eske, batzuk horrika egiten dute superaskaz. Bueno, bai, abiadurren arabe. Beitu, hortik daude. Galdu duzue jokoa. Bai, galdu jokoa, baina gauza da, ez duela ondo ulertu jokoa, eta ulertu danean ja amaitu inda, orduan, bazin modu. Kaixo, sukaldariz. Zerreko gu bazkaltzeko, aber? Ba, sorpresa ez. Lehenengo platera pasta, ensalada pasta. Eta bigarren platera burritoak. Pinta ona, ez da? Bai. Etzera llegatzean joera duzu lagunen bat abisatzeko, edo? Ai, saiatzen naiz, baina askotan lokartzen naiz, porque supernekatutatzen naiz. Bai. Edo, bueno, laguntzen gara elkarri. Ni banoa batekin eta gero beste bat nirekin. Elkar zaintzazta. Claro, hori da. Zeus Txosnagunea egune seguru bat dela? Gustatuko litzaidake pentsatzea,
gizarteko beste arlo batzuekin konparatuta seguruago dela, baina ez da erabat seguru para nada. Inoiz ez da gune seguru bat, baina bueno, egiten da alik eta hoberen, gune seguruago bat izateko. Zure beldurrak parrandan? Mugikorra galtzea orain bezala. Dirurik gabe gelditzea. Dirurik gabe gelditzea. Erasoak egotea bai, azkenean usteok ardura dugu. Zergatik holan jantzita zabiltzat? Aurtengo pregoilari moduan Alasipo kultura elkartea dago, orduan haiek gazte eguna dela eta gazte batzuk Alasipon lan egiten eta gabiltzala topera, horrekin gabiz. Eta zer da Alasipo? Alasipo da euskal kultura, euskal musika eta euskal herra biltzen duen kultura eta tradizio guztiak berpizten eta mantentzen saiatzen den herri musika eskola. Orain, pregoilariari, pasatuko dio mikroa eta ni bazkaltzera noa. Eta ni bazkaltzera bai, baina zeo zer egin barko dugu lehenago. Goizaren hasieran Naiararekin egon zarete, ikusi nauzue hor jolasak antolatzen eta jolasten baita ere. Eta orain, bai bazkariaren eta bai bazkariaren potetxo horretan ikusiko dugu jendea zer egiten da bien, eta zeri edo zerri dioten beldurra. Oazen ikustera. Zeintzuk dira zure beldurra jaien inguruan? Zera bakarri bueltatzea, zeni sestaukoa naz. Eta orduan, metroa bukatzen da 11:00 eta gero ezin gara, ez dekogu nola bueltatu. Edo taksiz, edo oinez. Zakitzuek, noizbait garatu zaizuen, beldur zinetela klasean lo geratzarena eta eskola barruan geratzarena. Pues horlako beldurra antzeko daukat txosnan lo geratzea eta eterno bihurtzea eta ezin atera handik, berriro txanda. Izan daiteke igual beldur rekurrentea bai. Hemen ikusten dituzue, ez dira asko ikusten, baina badaude bi txosnan lindarrak eta hor Makauen. Eta biak batera doaz nola baita esan. Makauen da gazteen konpartxa, 16 urteetatik, 15 urteetatik aurrera sartzen dira gazteak, pixkat, euren nahiak pixkat asetzen joteko Euskal Herri berri baten edo Euskal Herri euskaldun baten bila joateko edo Barakaldo Berton pixkat euskalduntzeko edo gehiago euskalduntzeko. Eta pixkat ezain gaztak direnean, por los 27, Makauenetik jolindarrakera pasatzen dira. Eta jolindarraken botatzen dute hor haien bizitza osoa edo geratzen zaiena. Zeintzuk dira gure beldurrak jaietan? Bai jai giroan eta bai jaiak bukatzerakoan edo asterakoan? Dirurik gabe gelditzea. Uste, emakume izan da, beldur horrokor bat da, zera bueltatzerakoan adibidez, bakarrik bueltatu bat zarenean, korrik asoaz, giltzak eskuan, eta festetan ere, pizkat, arreta handia jartzen duzu poesean, ondoko mugikorra da guztia, edo zera raro sentitzen baduzu, edo zure inguruari. Beti, ez zaude bat ere lasai, beti zaude pizkat, hori arretarekin zer gerta diteke edozen momentutan. Orduan festak ondo, baina beti arretagaz. Bueltatzerakoan, euneko egun. Bai, gaban. Esan dute justu aurrekoak, esan dut pixkat, festetan zaudela, baina beti zaudela zure inguruari arretan eta hola. Bai. Igual erasoren bat egoten bada gure inguruan edo, igual hor hartzen duzu baiteko ardura edo beldurra. Eta zeintzuk dira zure beldurrak jaietan? Amaitzea. Jaiak amaitzea? Bai. Edo txarto amaitzea? Txarto amaitzea. Eta alkohola amaitzea? Hori ez da arazo bat. Arazoa da alkoholik gabe gelditzea, bai. Kaineroak heltzen bat imadia eta kaliak be bai, orduan ez dago arazori. Alkohola amaitzea txosnetan, ez dakit bakarri joatea etxera, ez dakit, norbaitek ez didalako laguntzen edo galdu ditu dalako. Lagunak galtzea, zen lagunak dira nahiko desastre. Ikusi duzue gaurkoz egin dugun guztia, gazteguneko laburpena, eta, usten zaituzte, ikusi dituzue jai herrikoiak herritik eta herriarentzat. Eta besterik gabe hurrengo arte.
ikusi duzuenez, festa giroa eta eskerrak goizean egin genuela. Ja, zerbait egengatik konkretuki, Jami? Ez, nekea, azkenean. Hidratazio, egon luzea, hidratazioa nola joan da, osgunea zehar. Oso ondo. Gora. Gora. Beti. Ba, komentatu ditugun elkarteak eta agertu diren beldurroiekin agian laguntza topatu dezaketenak. Ta hemen utziko dugu, eskerrik asko zuen beldurrak gurekin partekatzeagatik, eskerrik asko Iraide hemen egoteagatik, eta agurtuko ditugu, gure etxeko lagunak baitan. Bueno. Que poca actitud. Venga, agurtu zuk, amaitu zuk programa, zure kamera, amaitu programa. Bueno. Baina... Onbuitu barko, pixkat, holan hobet. Eta giro batekin. Vale, bueno, entzule maiteak... El nodo. No me nada out. A ver, ese es un poquito de... Bai. Entzule maiteak, mi esker, behin ere hemen gurekin egoteagatik, gure saio honetan, beldurrak landu ditugu, beldurrei dagozkien gai oso anitzak, badakigu gizarte bezala beldur asko ditugula, sistemaren arazoak dira, eta horiei aurre egiteko era bakarra guztiok elkarlanean borrokatzea da. Mi esker. Ale, Ekin eta bultza. Oi! Esko ondo egin duzu. Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea.